propioa mundu hobe bateran zeramaten duen gizonaren istorioa da Noe. Nolabait, Noek itxaropena eramaten du. Zibilizazio handi guztiek dute Noe bat, istorio bera existitu izan balitz bezala, uholde bat eta gizateria salbatzea arduratutako gizon bat gertatu izan balira bezala. Jainkoak bera aukeratu du gizateria salbatzeko. Arka bat eraiki behar du bere emaztearekin, semeekin eta haien emazteekin batera. 40 eguneko itsasaldia egingo dute. Ekologiaz diharduen balet bat dela interpreta dezakegu. Gizakiak zibilizazioa sortzen du. Zibilizazioa agortzen da eta ideal berri bat bilatzen hasi behar dugu berriro. Boladan dagoen istorio bat da. Azken finean, lurra eragiten dizkigun erasoetatik babesten ari delako. Beti bezala, Thierryk konpromiso handia erakusten du munduarekiko. Itsas mailaren igoeraren alerta eta hori guztia da, balet modernoaren bitartez helarazi nahi duena. Nire ustez, bai dantza mailan, bai mundu mailan, kultura handiko koreografoa da oro har. Eta horrek bere lanaren irakurketa bikoitza ahalbidetzen du. Bere ikuskizunak ikuskizun eder gisa ikus ditzakegu besterik gabe, baina hausnarrarazten digute baita ere. Irudi oso zehatzak ditu buruan. Dantzariak behatzen ditu eta une horretan aldaketak egin ditzake. Litekeena da dantzariek mugitzeko beste modu batzuk iradokitzea eta berak mugimenduaren kontzepzioa aldatzea. Thierryrentzat musika bere itsasontziaren bela da. Alegia, musika da aurrera egiten laguntzen diona. Ideia koreografiko horiek guztiak emango dizkiona. Rossiniren mezako musikaren indarra da, hain zuzen ere, lehen nota horietatik darion gizatasun moduko hori. Thierryren estiloak dantza privilegiatzen du beste gauza guztien gainean. Jantziak oso landuta daude, ez ikuspegi estetikotik, modaren ikuspegitik, izan ere modatik guztiz kanpo daude. Baina badaude oilaletan naturaz, ostoez eta gizakiak behar duenaz mintzo diren hainbat erreferentzia. Erroiak eta usoak dituzte bakarrik jantzi garbi-garbiak, bata zuriz eta bestea beltzez jantzita. Eszenografiak oso neutroak dira, hain justu dantzaria nabarmendu dadin. Eszenografia hau urezko hormek osatzen dute. Horixe da simbolizatzen duena. Gizakien itxialdia paradisu desberdin baten bila. Horregatik azkenean guztiek biluztasun abstraktu bat erakusten dute, naturan dagoen ideal horren bila. Ongi etorri Victoria Eugenia antzokera. Rossini Malandain mugimenduak, taldea, dantzariak, zoragarriak iruditzen zaizkit. Iruditu zaitera berean, Malandain bera sortzaile gisa eta bere baleta konpainia gisa oso momentu honean. Inguruan duen munduari buruz gogoeta egiten duen koreografo bat da. Proiektu honen helburua da artea eta dantza erabiltzea jendea ingurumen arazoekiko sentsibilizatzeko. Noe berria zuek zarete. Zuek, aurrak.
Iruditu zitzaidan gaia pilpilean zegoela oso. Gaur egun gure planeta gaizki dabilelako. Sentitzen dugu sumendi baten gainean dantzatzen ari garela eta ondorioz gizartea zaldatzeko ordu ere iritsi dela. Okerreko bidea hartu dugu, eta denok dakigu okerreko bidea hartu dugula. Nire ustez, Noek horretaz hitz egiten du, baina modu poetikoan eta ez politikoan.